Ha? Ez da ginen sartu dut. Lur, cariño! Beira zegona politiak aurkitu ditudan. Ama, joder, galdetu sartu aurretik. Ama, komea, lasai, zikusiko da, ba. Jose, arropa hunde utxi, favorez, bestela zigurtu iten dira. Venga, Lur, venga! Oentxen! Joe, que presa. Hau basako gustatzen zait. Lur, alaznaren boda ere prakekin joan behar dezu. Ama, ez da si. Eske gizun bat ematen dezu, Lur. Jose, esaizu zerbait. Zerbait. Soineko batekin askoz guapa gongo zinake. Ama, baina ez gustatzen soineko jaztea. Bengoatik behintzat. Ez galtzeko soineko zuregatik. Prakekin june balin bat, prakekin jungo naiz, eta listo. Ile korte horrek ere, ez du baten launtzen. Gizonezko bat ematen dezu. Tarazon bada horrekin? Zu etxea ba, Ze. etxea ba izango. Ze. Eske galdetzeare gogorra itxe zait. Jose galdetuzuk. Ze. Aurrekoan eitzen ginuna. Ze. Hostia, eske benetan, eske notatu itxe zaizu motza zehala askotan. Etxea ba lesbiana izango. Ez ama. Ta bestela deze? Eske, gizuma bezala jazten beti maitia. Ai ama, ja bale. Zeratik anaztezu edena. Gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Zatik nahasten dugu dana. Aber, zatik nahasten dugun dena. Zela dana, zesan gurozu. Ba, dena, sexu identidadea, sexu adierazpena, desiraren orientazio sexuala. Txoin. Aina azkarrezan da neuben astu itxen azta. Zeu zabiltza, Tinderren? Ez. Ezea, mutil katxarro baten argazia ikusi dut oentxen. Ez dikiko tila. Zein da? Zet, oza, ez nabil... Venga, esan, Tinderren zabil. Ez, lagun bada. Eakutsi. Ez. Kotila da. Zer da, lige bat? Bai. Bueno, hortxe gabitz, bai, bai. Bez, adibidez hori. Hori ze? Hori dela desira erotikoaren sexu orientazioa. Zuri adibidez mutila gustatzen zaizkizu. Neri moitzen duen guztia. Mira, nahi behin batek galdetzeko aber neskak edo mutila gustatzen zaizkidan, galdetu zidan. Da, zuze identitate sexualetakoa zea. Benetan? Benetan. Eske batzuk sexu hitza entzuten dute eta ja dena lotzen dute larrua jotzearekin. Ja te digo. Ta ez da inzaila desberdintzia, ez da? Ez? A ber, sexu identitatea da, norbera zer den. Edo neska den, edo mutila den. Edo ez neska, ez mutil. Hori da. Eta sexu adierazpena da, zuk adieraztuko daukutun modua, portaerak, zaletasunak... Hori da. Adibidez, Aitorri, azkazala margotzea gustatzen zaio. Eta ja, horregatik mundu guztiak pentsatzen du marikoia dela. Bueno, eske azkazalak margotzia askontzat, nesken kontua edo marikoien kontua da. Egia da. Mamma mia. Bitu, niri adidez mutila gustatzen jat. Baina azkazalak margotzia betxat bape gustatzen. Dezeroso ikaga zikinak moduan daukatela iruditzen jat. Bueno, zupestela nahiko zikinak ematen Bueno, jozu. txotxola! Bitu, hori adibidez, sexu adierazpen bada. Zer, azkazalak zikinak eramatea? Ez, hombre, margotzia. Bueno, azkazalak zikinak eramatea ere bai. Bueno, igual bai. Baina kontua da, azkazalak margotziak esan gure dauen gauza bakarra da... Azkazala margotzea gustatzen zaizula. Hoxe Punto. bera, jazta. Eske zer den, Gauza batzuk neskenak direla eta beste batzuk mutilenak direla esatea. Etiketak. Bai, eta hori, neska eta mutil zer den jakiteko handik emeste kristu daudenean. Eta ez da inzaila. Osa, galdetu bakoitzai zer dan, eta erantzuten dutzuna, jazta, hoxe da. Ja, baina batzuk genitalekin... Ui, genitalak. Ui, genitalak. Gentia genitalekin zoratik da. Azten dianean. Ez eske, honek potota dauka eta honek zakila dauka orduan, Ara, eske identitate sexuala ez da hola genitaletan. Beitu, nik behin honen arira batek kontaun usten. Imaginau, tipo batek, zakila daukon tipo batek, kotxe istripu bat daukola, eta bapatian istripu hortan, raust! Zakila galtzen dauela. Mutila izaten jarraitzen dago, ezta? Ze ona. Osa, ze ona istripuarena ez, azalpena. Eskerrak. Bueno, nik uste dut azaldu dauela esplikau biharreko guztia, ezta? Bai, a ber, sexu identitatea da, zu nor zaren. Hoi da. Sexu adierazpena da, zure adierazteko moduak, zaletasunak, portaerak, eta desiraren sexu orientazioa da, zenek jartzen zaren, pikirri. Horixe da. Enten dituta. Bai, guztiz. Venga, ekutxe arrazkia.
Gutxi. Ezet, a ber. Hostia, oso ona da, Bueno. Bera, neska dauketelako, bestela zenbaki eskatuko nizuke. Ni nabil joan honekin, zer dana zuretzatela. Venga. Nahasketa batzuk. Ez ditzagun nahaz, genitalak, sexu identitatea, sexu adierazpena, eta desira erotikoaren sexu orientazioa. Da, zuze identitate sexualetakoa zea. Benetan? Benetan. Ni nintzen, geho? Justo baietze. Vale.